Sinetxiala ez sinez, jan ondreoko toientzun, nixatu gehin izan nintzen, bimende direla egun. Asko hitz egintan aski, batalla gogor horretaz, nigerran enduze azki, nola gertatu zen benaz. Xatu gehin zen eragarri, etxe gaiztua onera, gora gure buruzagi, salaberri koronela. Goizean geunden guztiok, lezoietan satorturik, Salaberri koronela aldiz arkaitzean zutik, Bermongo ego aldetik, trompetak zuenean jo, koronelako iukasu, edero ez dago Luis Armstrong. Txatu gintzen eragarri, etxe gaiztua onera, gora gure buruzagi, Salaberri koronela. Bitiro bota ondoren, gelditzen ginen bakean, normalazten bezala, tratua behar zen egin, ordu bat gazte xarman bat, eldu zitzaigun sebenat, txebroletak eta ice cream, izkozutan eskaintzerat, xatu gintzen eragarri, etxe gaiztua onera, gora gure buruzagi, Salaberri koronela. Azkal urtua eltzean, akabo zen gure gerra, norbait igortzen genuen, hotdog eta likoreka. Anetzela falta ezer, patatekin hamburgerra, beharrik lagungarritzat, bagenuen alkanseltzer. Xatu gintzen eragarri, etxe gaiztoa onera, gora gure buruzagi, Salaberri koronela. Eguardi aldera ziren entzuten protesta hortxak, guti egiginelako ez genuen ordezkorik. Aldiz koronela irosak lanetik gaite zelalot, ta gureak uilatzeko oparitu zigun Charlot. Xatu gintzen eragarri, etxe gaiztoa onera, gora gure buruzagi, Salaberri koronela. Muda zen batalea koronelak txitabilki, general jankitarrari gutuna zion bidali. Esan zion behazak pile de baldetan ari gaituk, hemendik eun urtera ireduk dena dirutruk. Xatu gein zen eragarri, etxe gaiztoa onera, gora gure buruzagi, Salaberri koronela. Xatu gintzen eragarri, etxe gaiztoa onera, gora gure